UEU aitzindaria izan zen 2019ko ekainean Euskaltzaindiaren Bilboko egoitzan, Euskaltzaindiarekin elkarlanean, humanitate digitalak, aukerak, erakundeen rol berriak eta elkarlana jardunaldia antolatzerakoan. Jardunaldi hauetan, galdera importante batzuk mahai gainean jarri ziren. Digitalizazioaren aukerak eta erronkak, digitalizazioa eta hizkuntza eta humanitateak edo zientzia sozialak eta komunikazioaren gaiak adibidez. Teknologia digitalak eta datuen tratamentuak paradigma aldaketa handia ekarri du disiplina ezberdinetara, disiplina gehienetara, agian disiplina guztietara. Zientzia naturalak, giza zientziak eta gizarte zientziak eurek eraldatzen ari dira. Eta disiplinartekotasuna jada ia baldintza bihurtu zaigu fenomeno gero eta konplexuagoak ulertzen saiatzeko. Adibide bezala, denoi eragin digun COVID-19aren krisialdi sistemiko hau. Tresnak sortzen gaituzte izenburua aukeratu dugu lehenengo jardunaldi hauetarako. Humanitate digitalak Euskal Herritik deitu diogun jardunaldi hauen 2008ko izenburu edo azpititulu bezala. We shape our tools and thereafter our tools shape us izan zen gerora esaldi ezagun bilakatu den leitmotiv hau. Eta kuriosoki ez dakigu oso ondo nork esan zuen lehenengo. Bi izen aipatzen dira. John Calkin, Fordhameko Unibertsitateko irakasle eta Jesu Laguna, edo Marshall McLuhan, komunikazioaren pentsarari ezaguna. Edo zelan ere, eta ez dakikularik lehenengo aita zein izan zuen, ezaguna bihurtu da esaldi hau eta humanitate digitalen muineko kuestio bat azaltzen edo islatzen duela uste dugu. Zer gertatzen zaio gizakiari, zer gertatzen zaie gizarteei tresnak sortzen eta tresnak erabiltzen hasten direnean. Norantza bakarrekoa da, harreman hau, edo norantza bi edo gehiagotakoa. Guk sortzen ditugu tresnak, edo guk tresnak sortzen ditugunean haiek ere guk sortzen gaituzte. Problematizatu behar dugu harreman hau. Destolestu behar dugu harreman hau. Guk uste dugu baietz, bigarrenaren aldeko apustua egin dugu jardunaldi hauetan, eta sorkuntza, ikerketa eta artxiboa bezalako ardatzak proposatu ditugu, teknologiak nola interpelatzen gaituen, teknologiak eskaintzen dizkigun aukera eta erronkei erantzunak emoteko edo behintzat konektatzeko. Jardunaldi osoa online egingo dugu, oso egoera berezian gaudelako, planeta osoa jo duen pandemia honen erdian, eta honek muga bereziak eta aukera bereziak eskaintzen dizkigu. Saiatuko ditugu hitzaldi modu sinkronikoak eta asinkronikoak. Hau da, aldez aurretik grabatutako saioak izan ditugu eta zuzenekoak ere bai. Saiatuko gara elkarrizketa modu diferentetara ere ahalbidetzen, zuzenekoan eta geroragokoan. Eta batez ere saiatuko gara bildutako material hauek txukun grabatu, txukun bildu, eta beren beregi sortutako plataforma batean, Moodle teknologia erabiliz, ikastaro edo biltegi areagotuaren ideia garatzen. Hau da, hitzaldi hauek interpretatzeko, hitzaldi hauek berriro birproblematizatzeko, hitzaldi hauen inguruan elkarrizketa posibilitatzeko plataforma teknologiko berezi bat sortuko dugu. Edukiei dagokionez, programan ikusi dezakezuen bezala, 3 gai nagusi landuko ditugu aurten. Artea eta sorkuntza eta teknologiarekin daukan harremana, ikerketa eta ezagutza, eta Wikipedia, euskarazko Wikipediaren eta UEUren arteko elkarlanaren 3 adibide bikain ekarriko ditugu aurten, eta azkenik artxiboaren kuestioa euskarazko ikusentzunezkoen begiradatik. Eta horretarako euskarazko eduki multimediarekin biltegi bana sortu duten eta interneten banaketa eta kontsumo modu berriekin lanean ari diren 3 eragile garrantzitsu izango ditugu gurekin. Gure azken helburua ez da azken erantzunak ematea kuestio hauei, baizik eta nolabait gai hauek mahai gainera ateratzea gure definizioak emateko, gure erantzunak bilatzeko eta elkarrizketa posibilitatzeko eta bultzatzeko posible ditugun eta hemendik aurrera posible izango ditugun medio ahalik eta onenak eta interesgarrienak zabalduz. Beraz, gonbidatuta gelditzen zarete, izen emateko epea zabalik dago eta ongi etorri guztioi, humanitate digitalak Euskal Herritik lehenengo jardunaldi honetara.